Pello Reparaz naiz, musikaria, eta eszenatokiz eszenatoki munduko 11 toki ezagutu dut. Toki horietan guztietan euskaldun asko topatu ditut. Batzuk hemengoak eta beste batzuk atzerrikoak. Bitxia da, batzuk euskara eramaten dugu munduan barna eta beste batzuk euskarara datoz munduko edozein zokotatik. Izan ere, geografia mapetan baino, mugak ez ote daude geure buruan. Hauxe da Euskalonski, mugarik gabeko euskaldunak munduan. Kaixo Euskalonskiok, Plata ibaia zeharkatu eta Hego Amerikako hiribururik gazteenera etorri gara, Montevideora. Etorri gara itsasoz. Ikusi dugu airez. Sentitu dugu uinez eta dastatu dugu trenez. Esango didazue zaila dela aperitifo bea aurkitzea, eta ez zaizue arrazoirik falta. Bazkaria eta gero musean jardungo dugu. Eta hori gutxi balitz, dantzan ere. Ezer hori. Eta gero ni etortzen naiz, ona? Kaixo Euskal Herria. Uruguayan ere euskaraz. Maitasuna. Aldapan gora. Eharraz, zeok, matea. Kaixo Uruguai, hemen da Argentinaren anaia bikia, edo nahi baduzue arreba bikia. Esan digute oso ezberdinak direla bi herriak, baina ezberdintasun horretan batzuetan zaila dela herrialde batean edo bestean ote gauden jakitea. Hemen aspaldian geure aitona mona askok aterpe hartu behar izan zuten, gauza geure herrian nahasi zirenean. Geu ginen etorkin haiek eskuzabalik hartu zituzten, eta etxe berri bat eskaini zieten. Eman zigutenaren zati txiki bat bueltan itzultzen badiegu pozik. El muchacho que fui. Uruguaira iritsi eta Pablo Silveira irrati esatariaren deia jaso dugu. Radiodifusión Nacional de Uruguay irratian lan egiten du, eta bertara joateko gonbidapena egin digu. Ona etorri orduko izar gisa hartzen bagaituzte, ez gara kexatuko ezta. Para mí una alegría inmensa a partir de este momento aquí en La Aldea, en la nueva radio pública del Uruguay, en Montevideo, recibir a Pello Reparaz, un músico integrante del grupo Vendetta, que nos está visitando con todo su equipo, con todos estos amigos entrañables desde tierras vascas. En este río de los pájaros en el Uruguay hay muchos vascos y vascas que habitan y que caminan desde el fondo del tiempo. Bienvenidos a esta tierra, Pello. Para mí una alegría inmensa recibirlos. Muchísimas gracias, lo mismo puedo decir. Feliz, encantado. Y no es la primera vez que estás aquí y ya vamos a tener tiempo de conversar sobre ello. Pero, a ver, estás haciendo televisión, estás haciendo música. Integrás un grupo que se llama Vendetta, que ya tuviste la posibilidad de actuar acá en el Cono Sur, en Argentina y en Uruguay. Así es, sí. Bueno, Vendetta hizo algunas giras en Latinoamérica y bueno, no podíamos pasar sin visitar, por supuesto, Argentina y Uruguay, que, por cierto, tenemos una banda amiga aquí en Uruguay que se llama La Vela Puerca y es gracias a ellos que vinimos aquí por primera vez. A ver, tenemos una llamada telefónica, estamos aquí en La Aldea conversando con Pello, integrante de Vendetta. Te voy a pedir, Pello, que te pongas los auriculares. Vamos a ver quién tenemos en línea. Hola, a ver. Hola. ¿Quién habla? Candela. Candela. Tengo 9 años. ¿Cómo andás, Candela? Candela está llamando, tiene 9 años. Bienvenida, Candela, a La Aldea. ¿Qué le querés decir a Pello? Que si no quería venir a tocar un concierto a mi colegio mañana. Mira, te está invitando. Te está invitando a que... Qué salada, Candela. Mira, qué lindo. ¿Pero de dónde eres tú, Candela? Ni naiz jaio nintzen Toledo, baina sentitzen naiz Mendarokoa eta Montevideokoa. Euskalduna zara? Bai, Ai, ama, zenbat urte dituzu, Polita? 9. 9 urte? Benetan gozada bat izango zen zu ezagutzea, eta gainera zehazki ona etorri naiz, zu bezalako euskaldunak ezagutzera. Aizu, ez moztu deia, eta orain elkarrizketarekin bukatzen dudanean, zurekin hitz egingo dugu, bai? bai. Eskerrik asko, Kandela, deitzearren. Orain arte. Agur. Agur, agur.
Impresionante, ¿eh? Qué lindo. Esta maravilla que tiene la radio. Pero esto es que Los ha sido medios, totalmente improvisado. Impresionante. Una niña, 9 años, Candela, hablando en euskera. Sí. En euskera. Pelio, querido, te agradezco inmensamente a vos, a todo el equipo, a todo este proyecto Euskaloski por haber recorrido este Montevideo y hacer conocer esta ciudad. Pues muchísimas gracias, ha sido un gusto, de verdad, una auténtica maravilla, una gozada de entrevista. Muchísimas gracias. Abrazo grande, Pelio. Lo queremos. Kontzertu asko eman ditut egia esaten hasita, baina gutxitan jarri naiz Candela Hernández ezagutzera noan honetan bezain urduri. Esaten dute aurrak direla ikuslerik zorrotzenak, eta ezin utzik egin naizue. Zu, Candela zarela suposatzen dut? Bai. Atzo Montevideo bizitzarela esan zenidan, baina jaiotzez nungo azarazu. Toledo jaio nintzen, baina sentitzen naiz Menderoko eta Uruguaieko ere. Euskalduna eta Euskara Politiarekin. Zu, lagunduko zaitut eskolara? Bai? ¿Me dejas acompañarla? Por supuesto. Sí. Por supuesto. Yo te... ¿Su comida? Aizu, Candela, non ikasi duzuzuk hain ondo euskaraz? Menderoko ikastolan, Ikastolan? bai. Zema demora gontzinenan? 9 urte, 9 urte ikastolan. bai. Han suposatzen du lagun pila bat egingo zenituela, ez? Bai. Noiz etorri zinen ona Montevideora? 2017 martxuak 8 edo 9. Data zehatza, Ondo oroitzen zara, egunaz. Eta zer da gehien gustatzen zaizuna Euskal Herritik? Lagunak, Bai? goazen eta mendiak. Eta? Eta mendiak, Lagunak goazen eta mendiak orden horretan? bai. Eta goazen entzin da gehien gustatzen zaizun pertsonaia? Eli, Eli? bai. Vale, eta aktorean hor da? Bera deitzen da Ainhoa Larrañaga, baina goazenen ipini diote Eli. Eta ezagutzen duzu? Ez pertsonan ez. Pertsonalki ez. Aizu, eta zuk onditan izan nahi duzu? Oraindik ez daukit, baina nahi dut izan, edo veterinaria, andereñoa edo, bai? Oike biak, Vale, ondo, ze animaliak asko gustatzen zaizkizu? bai. Bai, Ze animali? Katua Aha. eta, bai, katua. Katua Eta gehiena? Eta txakurrak ez? Bai, bai. Txakurrak oso polita dira batzuk, Bai? Eta oso jatorra gainera. Aizu, galderatxo bat egin nahi dizut. Hau zertarako da? Ikusi dut hemen zintzilik eta hemen beste bat? Bai, da tipo, gauza bat deitzen dela alkohol en gel, Alkohol en gel. bai. Ez zertarako da? Da tipo eskoa Edateko, garbitzeko. Ez eskoa garbitzeko. Eskua garbitzeko? Bai. Nola egiten duzu? Irekitzen da, Baina gero zer? eta gero, Ez duzurik behar gero? ez, Ez? ipini. Nik ere? Bai. Oso itura hona da hori, ez? Garbi izateko eskuak. Hola. Hola. Este es Pello. Encantado, yo soy Pello. ¿Vosotros habláis euskera también como Candela? ¿No? Bueno, ella sí sabe contar hasta 10 y ahora está aprendiendo los colores. ¿Benetan? ¿En serio? A ver, cuenta hasta 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. ¡Qué nivel! Un aplauso, ¿O qué? Estáis muy formales, ¿no? Demasiado formales, ¿no? Venga, vamos a pegar 4 saltos, rápidamente, de pie, todos. Venga, va. 1, 2, 3, va, vale, sentaros. Vale, ahora ya os tengo un poquito más moviditos. Oye, una pasada, Vamos a hacer ahora un ejercicio parecido, pero con la guitarra, ¿de acuerdo? ¿Me imitáis esto? Va. Up. Up. Vale, venga, va. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na.
na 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 na. Inoiz izan ginen etorkin horien ondorengoak ezagutzeko irrikitan nago. Ea zer egiten duten gaur egun, zertan dabiltzan. Hau, Papeio. Martin, zer modu? Ondo eta zu? Zon, ongi dena? Bai, dena ondo. Egin duz azterketa ja? Bai, bukatu dut. Bai? Eta bueno. Zer moduz? Ikusiko, uste dut, ondo, baina... Ondo? Baina uste dut ondo. Horrek pintatu igual 10 bat aterako duzunarena. Iritsi importanteena da irakaslearena. Ja, bai, nireak ez du balio, ez? Eta nireak, ez? Bueno, pinta duzu, ez? Eta zer izara ikasten? Ni, konputeagalio ingenieritza ikasten ari naiz. Ingenieritza informatikoa da? Bai. Aizuta, entzun dut, irakaslea ere bazarela. Teknologoen informatika ditzuta, eta da mai gutxiago duen karrera, eta han programazio klaseak ematen dut eta konputagailuko zareak ere. Interesgarria eta oso ez ezaguna mundu hori niretzat. Zuk, abizena, nire kuadrillako bate bezala zabaltza duzu, ez? Bai, Nafarra? Bai, nire arbazoek Nafarrakoak ziren, nire baitaren partez. Eta bueno, gero nahazketa, nire amaren familia italiarra da, nire amona Andaluziakoa zen. Baina hori nahazketa. Eta izan zara zuan, Nafarroan? Bai. Bai, joan zinen? Bai, eta Zabaltzan egon nintzen, bai. Bai, justo nire Facebooken azala, hori Zabaltzaren argazkia dut. Bale. Polita, leku polita. Polita, hemendik, hau? Bai, leku polita. Aizu, gilenez pixka bat investigatzen zurekin elkartu aurretik. Bai. Eta, hau aurkitu dut. Bai. Nekien ni musikaria zinenik, zu? Bai, orain ja ez. Orain ja ez, baina zerbait jotzen duzu bajua? Bai, eta gitarra. Jotzen duzu? Pixka bat, eta piano, bai, baina dena pixka bat. Eta, bale, ondo ez. Ikasten ari bali mazara, lanean ari bali mazara, irakasten ari bali mazara, euskara ere, gitarra jotzen baduzu, bajua jotzen baduzu, nondik ateratzen duzu denborazuk? Bezakit. Aizu, denerako duzu denbora, ez duzu, lo egiten duzu? Bai, no bai, eta asko. Baina batzuetan aeroklubera joaten naiz. Aeroklubera? Bai. Baina zuk idatzen, o ez? Bai, nahi baduzu, joan? Ez ni hoita nik gauza ikinen nahi zausartzen. Nahi baduzu, kriston esperientzia da. Ikuspegi politak, ikusteko, aukera ona da. Gazkinek kriston beldurra dira, baina beldurra handia. Bai, seguru da. Segurua da, bai, seguro. Segurua dela, hori sinisten dizut, Mila esker, benetan, proposamenagatik. Baina beste baterako utziko dugu hori, bai. Hori ja geixegi da niretzat. Si te aburro cuando hablo de él. Noel Abella delako neska batez hitz egin didate. Duela gutxi hasi omen da euskara ikasten. Puerta de la Ciudadelan egin dugu hitzordua. Ate hau zeharkatu eta Montevideoren historian atzera egiten duzula esan didate. Kaixo! Kaixo! Zer moduz? Ondo. Oki? Ondo. Aizuta, zu, berez, Montevideokoa zara, ez? Bai. Aizuta, nolatan hasi zinen zu euskara ikasten? Beno, orain dela 5 hilabete. Dela 5 hilabete hasi zinen? Bai. Euskal etxe batera noa. Eta aberen plataforman ikasten ari naiz. Ni euskararekin maite minduta naiz. Nire ustez euskara zoragarria da. Bai. Oso poetikoa eta magikoa da. Euskara ikastea nire arbazoak berriz aurkitzea bezala da. Ikasten dudanean nire alabari irakasten diot. Bai? Ikasten duzu neinean. Bai. Hori polita da, ez? Bai. Sentitzen dut zirkulua izti. Horrekin zirkula izten duzula, ez? Esta historia ya tiene su fin. Se te nota en la cara el rencor. Aizu, musikari nahikotxo dago hemen kalean jotzen, ezta? Oso musika zela ez zarete uruguaidarrak? Bai. Bai? Bai, Uruguai musikalari asko ditut. Eta haiek oso emankorrak dira. Adibidez, inauteriak, konparsak, murgak. Murga niretzat oso garrantzitsua da. Zuzendu eta musika konponketak egiten ditulako. Zuk egiten duzu? Bai.
Bueno, ikusi dut atzean zerbait baduzula. Ez dakit horrela asmatzen zen instrumentu den, baina musikaria zara, ez? Zu musikaria zara. Bai. Orkestra bateko zuzendaria naiz. Eta musika irakasleak naiz instituto ezberdinetan. Peio, oparitxo bat ekarri dizut. A ber, ze opari ekarri dizut. Minutu bat. Zer da, hau? Esmatzen duzun zer den eta nola jotzen den. Bueno, nola jotzen den esan duzu ordan instrumentu bat dela suposatzen. Bino. Ti probatzen? Uste dut hau? Zuk ere baduzu. Uste dut hau ahoan jartzeko dela. Saiatu. Zer, tromboia bezala? Ez. Nola egin behar da? Abetzen behar duzu. Abestu? Bai. Ia. Aria. Egin hau... Nik, beto behar dut. Instrumentu bat, lehenengo aliz kontzea eta... Zer da hau? Kuriosoa, Bai. Hau pazu. Eskerrik asko, benetan, Matearekin egina. Mila eskerre, Gero hor duzun instrumentu hori erakutsi behar diazu, Bai? Bai. Bai noski. Bai? Bueno, ¿qué tal? ¿Bien? Me ha comentado que me dejaríais cotillar un poquito el ensayo, venir a investigar cómo lo hacéis, ¿sí? Con mucho gusto, buenísimo. Sí. ¿Qué lleváis? ¿Mucho tiempo ensayando? ¿O empezáis ahora? Ahora, de este año estamos arrancando ahora. ¿Sí? Pero hemos tocado años anteriores. ¿Y qué estáis ensayando? ¿Canciones vuestras o...? Hacemos canciones mías y tengo el gusto de que la banda haga las vistas las canciones. ¿Y te animás a cantar con nosotros? Podés hacer el estribillo en euskera. Pero la canción es así. O sea, sí. ¿Tenéis un trozo en euskera? Bueno, en realidad, sí. Perdido, aunque la lluvia parezca que no quiere mojar el río, aunque sé que a veces abraza el frío. No compremos, baja por trigo. Diosa estás temer, incorra carela, venia, un euro palio tu vela. Diosa estás temer, incorra carela, venia, se precio tu gaurko gaua. Ondo, haizu ni gozetuta etorri naiz, erabat. Zer eskatu behar dut? Uruguaira etorri eta txibitoa ez jaten du, pekatua da. Pekatua da txibitoa ez probatzen, zer da txibitoa? Aragia gitartekoa bezala da. Aragio gitarteko bat, hori da txibitoa? Bai. Txibitoak historia du. Ze historia? Berrogeiko hamarkadan, turista frantziar batek, taberna baten, akeraragi eskatu zuen. Eta akeraragirik ez egoen ez. Ez zuten. Orduan tabernan jabeak behiaragiarekin egin zion, bai. Bai, eta txibito izena jarri zion. Oso ospetsua egin zion. Bale, turistari trampa egin zion eta... Bai, oso ospetsua. Egunean,
1000 baino gehiago saltzen zituen. 1000 baino gehiago, dirua egin zuen arrekorduan. Eta plater tipikoa bihurtu zen. Ez du, hori entzun da, pare bat eskatuko dugu? Ados. Bai? Bai. Oso. Honegin. Aupa musika, aupa euskera. Honegin, aupa zu. Baizu, zer dira tatuaje horiek? Hori tximeleta Euskal Herrikoa da. Euskal Herriko tximeleta bat. Hau nire bikia eta ni. Biki bat duzu? Bai. Nekien hori nik. Hornero txori bat da. Eta nire alaba eta ni. Bueno, denak esan nahiarekin, ez? Zentzuz egin da. Bai. Txoritxo batek esan dit, zure eren aitona pilotaria zela. Bai. Uruguaiko lehen pilota txapelduna izan zen. Txapelduna? Eta zu ibili zara? Noiz bai pilotaka? Ez, ni ez. Zu ez. Eta Euskal Herrian egon zara noiz bai? Oraindik ez. Ez? Baina datorren urtean barnetegira joango naiz. Barnetegira erakasmoa duzu? Haupa, zu. Eta aprobetxatuko duzu, suposatzen dut, bizitatzeko ere? Bai, Muskilditik, nire familia Muskilditik Uruguaira etorri zen. Ados. Ez du han ikusiko dugu elkar, Euskal Herrian, bale? Ni ere bai. Mila esker denagatik. Hau bukatu behar dugu, Venga, ba, bukatzera. Me quemo cuando me tocas, me gusta cuando... Tangoak ezagutu nahi ditugula esaten badizuet, errazkerian erori garela esango didazue. Baina egidazue kasu, toki oso berezi bat aipatu didate. Turistek ezagutzen ez duten horietakoa. Ez kontatu inori. Haupa, zu! Kaixo. Andrea, ez da? Bai, peio. Zer moduz? Ondo eta zu? Ongi. Hemen, zu ikustera? Aspaldi iritzen zara zu? Aspaldi tangoan? Bai, 20 urte, baino gehiago. Egiten duzu profesionalki edo... Gustatzen zaidelako. Bai, egiten dut eta batzuetan deitzen gaituzte fiesta batean dantzatzeko edo telebistarako iragarki batean agertzeko ere bai, eta bueno. Nik buruan nuen Argentinako tipikoa zela. Bueno, baina hemengoa ere bai, tango, milonga, candombe ere bai. Kontuz ibili behar da hemen, Argentina eta Uruguayen muga mentzat, Antzekoak gara, esaten da nahiak garela. Egi usten dudana da oso... kontaktu fisiko eta bisual handiko dantza bat, nahiko sensuala bezala, ez? Bai, hori da. Harreman asko dago, ez bikoten artean, eta harremanak ere sortuko dira hortik, suposatzen dut. Bai, hori da, oso hurbil egon behar zara beste batekin, eta bai, harremanak sortzen dira, eta gainera musika sentitzen duzunean, konektatzen zara bestearekin, eta bai, polita da, dango dantzatzea, hezkuntza universala da. Musika bera bezala, ez? Bai. Niri musikarekin bai, baina dantzarekin kostatu egiten zait. Bueno, baina musikaria zarenez, uste dut, ondo egingo duzula. Bai. Egin nahi duzu pauso batzuk. Ni boso patosoa nahi, dantzekin. Bueno, nizi urna ondo egingo duzula. Nahi baduzu egingo dugu ogitartekoa. Nahi duzu? Ados, bai, nik goze naiz, ni beti goze. Jateko prest. Ez da jateko. Ez da jateko. Zer, ogitarte... zer da? Pauso bata. Imagina. Ni prest, bokata bat jateko, igual gero ya, horrekin mentalizatzeko. Egin nahi duzu? Bale, ez bada zaila, bintzat? Zuk lagunduko diazu orduan? Bai, erakutsiko diazu? Bai, venga, segi gaitezten. Bueno, lehen importantena da besarkada, bai? Jartzen duzu horrela, eta bestea, bai? Ados, gitarra bezala. Oso ondo. Eta ezin duzu mugitu. Eta egingo duguna da bi pausu ezkerrera. Nire ezkerrera, zure eskuinera. Egingo duzu. Bai, bat. Eta beste bat. Beste bat. Eta nik joango naiz atzera. Eta joaten horrela naizenean, zure eskuineko oinarekin, bai, nire ondoa, bai, oso ondo. Eta orain bestea jarri, nire oinaren beste aldean. Hau da ogitartekoa, ez? Ogitartekoa, bai. Eta gero atzera honekin. Hau atzera? Bai. Horrela? Eroriko zara, bai. Horrela zara, bai, mugan gaude. Ez erori. Eta gero ni etortzen naiz, ona, eta pasatzen naiz. Vale. Pasatzen naizenean, egin dezakegu gantxo bat. Zu atzera eramaten, bai, baina erori gabe. Bai, horrela.
Bale, egin zu huekoa utzi. Oso, bai, atzera, Huekoa. gantxo, eta pasatzen naiz, eta Orain ja elkarrekin berriz da. oinez, eta ateratzen gara, horrela. Hau, justu azken hau Buenos Airesen ikasi nuen. Bai? Bai. Oso ondo. Hori baino ez, besteak komplejuago da askoz, Bueno, zaituko gara azkarrago egiten bat. Bai, Venga, ba. noski. Azkena. A ver. Prest? Bai. Bai? Honek ardo itxura ez du, ez? Pixka gogorragoa dirudi. Bai, hori da, bai, patxaran bezala igual. Claro, likor moduko bada, ez? Bai, hori da, bai, Zer, bueno, behar? bai, txintxik. Osasuna. Gustatu zaizu? Ez da ingo gorra, ez? Ez. Goxoa da, ondo sartzen da. Eran daiteke. Ondo sartzen da. Zer beste edari tipiko dago hemen, Montevideo? Nik uste nuen matea bakarrik edaten zerutela, bazkaltzeko, afartzeko. Ez medio y medio ere edari tipikoa da. Medio y medio. Bai, hori da. Ardoa eta zerbait frisante o burbullekin. Burbujak. Bai, burbulloak dauzka eta... Hori medio y medio. Bai, eta asko edaten da. Sagardoa, de patxarana, ez? Hemengo sagardoa oso txarra da. Bai, ez ez gustatzen? Burbullorik dauzkaleko. Zu nahiago duzu Euskal Herrikoa. Bai, hori asko gustatu zait. Bai. Bueno, bai, zu. Beste milaka dantza gehiago ongatik, Bueno. Bai? Bara. Eskulanak egiten ditugun bitartean, kafetxo bat hartzeko aukera ematen duen txoko batera gonbidatu gaituzte. Han euskalonski batek egiten omen du lan, Laura Morenok. Maitasun istorio eder bat omen dauka kontatzeko, eta guri alakoak gustatzen zaizkigu. Zer egingo diogu ba? Aizu, zer da kafe kostura? Bueno, sortzeko leku bat da. Jendea ona etortzen da josten ikasteko. Josten ikasteko? Bai. Euskenik kafe irakurri nuenean? Bai, bueno, kafea eta tea eskaintzen diegu bezeroi, horregatik kafe. Baina batez ere josteko eta puntua egiteko. Ados? Bai. Ados da? Jende asko etortzen da? Bai, jende asko. Bai, Zorionez, bai. Arrakasta du orduan? Bai, uste dut leku bakarra, horrelako leku bakarra dela hemen. Eta zein da zure funtzioa, zer egiten zuzuk hemen? Ni administratiboa naiz. Hori da nire bulegoa. Bale, zure bulegoa. Eta, batzuetan nire nagusiak tailerrak ematen ditu, eta nik askotan entzuten ditut tailerrak, bera joan behar duenean, nik hartzen du bere lekua. Nahi duzu probatu? Zer, josten? Orain horretan zabiltza, zerbaitetan zabiltza? Bai, matera. Nik lagunduko zaitu, nik oso ondo josten dut, Ados. Ez daukat ideiari, baina gustora probatuko dut. Bai? Bazen. Qué buen amor de amigos, dulce enemigo fuera tu amor, de mi amor. Si queriendo... Bueno, matera egingo dugu. Matera bat? Matera bat. Matera da, zer da matera? Hau gordetzeko poltsa bat. Vale, matea bera gordetzeko poltsa bat, ez da, ez hau? Ez. Hau da termoa, hau da matea, eta hau da bombilla. Ados. Eta erraza da? Bai, nahiko erraza da. Bueno, ja moldeak eginda dauzkat. Hemen kremaiera jarrita daukat, eta orain beste alboan jarriko dut. Habrá sido la navaja suiza que te regalé. Mi abuela siempre dijo no se regalan cuchillos, o quizás el gato negro delante del que pasé sin detenerme a ver. Tu zaieten nahi? Bai, venga ba. Hau sartuko naiz. Beldur pixka bat ematen dite, baina... Eta zer iman behar diot, honi ez? Bai. Eta bakarri joaten da, edo... Ez. Nik bultzatu behar dut. Bai, eta guiatu, eta... Motel... Motel zapaldu. Bai. Ai. Bukaera hortan zer egin dut. Y haber terminado heridos los dos. Y si
Euskara maila oso ona duzu, Bai, mila esker. Nola da hori? Hemen baduzu norekin edo non praktikatu? Bai, badut bi lagunak, bi lagun euskara dakitenak. Bi lagun euskaldun hemen. Bai, eta bikotea argentinarra da, baina euskara oso ondo. Euskalduna ere, bikotea. Bai. Eta egon zarete Euskal Herrian noizbait? Bera, bai, ni ez. Zuritza izu tokatu? Oraindik ez behintzat. Baina tokatuko zaizu, ez? Ojalá, bai, gustatuko litzai. Gogoa duzu, gure ezagutzeko. Niri, benetan oso arraro egiten zait, euskaraz hain ondo egiten duen pertsona bat, Euskal Herrian sekula egon ez izana. Bueno, niri asko gustatzen zait hizkuntzak ikastea, eta hasieratik maite mindu nintzen euskararekin, eta bueno, euskarari asko zor diot, bai, lagun asko ezagutu nituelako. Euskarari esker. Bai, batez ere Argentinan, eta bikotekidea ere ezagutu dut. Euskarari esker. Euskarari esker, bai. Bai, Euskarak amodio ere ekarri dizu. Bai. Polita hori, Bai. Bueno, ikusten dut Euskaldunak non nahi sentitu gaitezkela, ez? Bistan da. Bai. Bueno, oso ondo. Uste dut gau... Bai, atea jodu ez, norbaitek. Bai. Kaixo. Kaixo. Gabo, ez da? Bai, Gabo. Bai, ni Pello. Urte askotako. Urte askotako, poste naiz. Eta nor dugu hau? Hau poli da. Poli da? Bai. Aizu, Hondartzara gindoa zen. Bai? Berarekin, paseoan? Bai, ezagutu nahi. Bai, ni Hondartzara joateko gogoz, nago? Ekarri zituen hona, Uruguaira. Bueno, maitasunak, esan dezakegu maitasunak. Berak ere hori esan dit, asmatu duzu hori erantzuten. Hori da egia, ez? Barnetegi batean ikusten genuen elkardeo noizean behin, baina pixkanaka maitasuna handituz. Gehiagora joan zen. Hori da, eta erabaki behar. Eta hori da, ez etorriko zara Argentinana, edo ni joango naiz eta egite Uruguaira. Zein ez berintasuna Argentinatik Uruguaira, aldaketa asko sumatu zenuen? Bai. Ez dakit, kulturalki oso anaitasun handia dago, ez dakit nola esan, ez? Ez dakit, batez ere Buenos Aires tar eta Montevideo tarren artean, ez? Ez dakit, nola bizitzen dugun futbola, ez dakit, matea, gure gaztelania, ez? Rio de la Platako hizkuntza, ez dakit. Oso antzekoa da, hori guztia. Dena dela, hauek esaten dute, uruguaitarrek esaten dute, gu italiarrak garela edo, ez? Ez dakit beti ozen hitz egiten dugu, eta hemen jendea lasaiagoa da, askoz lasaiagoa da. Nik hori sumatu dut, egia esan berra dizut. Eta niri hori egiten zait oso erakargarria, ez? Ze beti presak ibiltzen delako jendea Buenos Airesen, eta bapatean hemen egotea, eta lasaitasun hori sentitzea oso polita. Hemen bertan ikusi dezakegu, Bai. Ze gozada. Eta zertan ari zara zu hemen, orain? Hemen, alde batetik euskara eskolak ematen ditut, klaseak ez, bai internet bidez, bai hemengo euskaletxe batzuetan. Eta bestetik nik mapak egiten ditut. Estatistikak erakusteko mapak edo, gaztelaniaz esaten diogu sistemas de información geográfica. Zu noiz hasi zinen euskara ikasten? Ikasten 2002an edo, 2002an. Hizkuntzak gustatzen zaizkit eta horrek lagundu zidan asko. Ze euskara nik ikusten dut alde batetik oso logikoa dela, ez? Euskara batua batez ere. Eta gramatika gustatzen bazaitzu, poliki-poliki eta esfortzu handia jarriz posible da ikastea. Esfortzua, baina esfortzua gogoz, ezta? Gogoz, bai, ni maitemindu nintzen euskararekin. Bai, ez? Momentu batean, behin ikasten hasita, hasi nintzen dena itzultzen saiatzen, eta nola esaten dago euskaraz, ez dakiz. Zer abizen dituzuzuk? Abizena? Arze. Arze. Birraitona Nafarra omen zen, Nafarrakoa, baina oso informazio gutxi dauka. Gutxi duzu? Bai. Bai, Bai, oso gutxi. Eta saiatu zara bilatzen edo? Bai, hasieran bai. Gero, ez dakit, utzi nion bilatzeari momentu batean. Gero, nik uste dut, euskaldun bihurtzeak, ez dakit, bete
bete ninduen, ez dakit nola esan. Momentu batean, utzi nion atzerantz begiratzeari, eta, bueno, Euskalduna sentitzen naiz, ez dakit, eta, bueno, jarraituko dut klaseak ematen, eta... Polita da, ez dakit, uluriltzen zaizunean pertsona bat galdeska, aizu, nik jakin edut zer esan eduen abesti honek, Musikarekin erlazioa du askotan, ezta? Historia asko entzuten dira, Euskarara hurbildu den jendea, musikagatik edo, ez? Eta musikataldeengatik, eta... Bai, askotan. Esate baterako, niri gertatu zitzaidan, ze nik Euskararekin topo egin nuenean, horixe gertatu zen, nola da, Sociedad Alkoholikaren abesti bati eska. Esearen abesti bat? Bai. Euskaraz? Euskaraz dagoen bakarra. Pauso bat, izan behar du horrek. Pauso bat, da. Abesti hona hori. Latza, ze hona. Orduan bai, egia da, musikak badauka eragin handia, ez? Geure lurra gozezela askok abia hemen eraikizutela esan dugulen. Eta hietako baten berri eman digute. Alejandra Tejeria. Montevideon 60 urte baino gehiago daramatza. Oroituko ote du bere sorterria. Bai, bazen. Nire ama, Alex. Kaixo? Ose. Ondo, tatzu. Ongi. Aizu Alejandra, zenbat musu ematen den hemen, ez? Danetan, zehor gauza de dana mutxu. 21 batekin Uruguaira eta hori nola da? Netzat Amerika zan ezautu nahi nu. Eta orduben nola etortzen zinen? Abionien? Ez. Barkun? Barkuen. Bai. Zenbat ordu barkuen etortzeko handik? Ordu ez, egunak. Egunek, ez? Egunxe. 22. 22 egun? Bai. 22 egun itxasuen onutzaila atzeko? Bai. Gu behintzat eta nahi gizon honola haren bizitua zan ezautzia. Argentina, Paraguai, Brasil. Nungoa zen gizona? Mungiekoa. Mungia. Harek euskera diferentia, ez? Hain diferentia. Ai, oso. Harek pareta atxu nahi. Ormea. Mea ulertzeko ongi. Ez. Ez? Ginen ez. Utzin genuen. Ze, hitzeetia ez? Zuma akordo bai, baina etzun gehiago itzen euskaraz. Nik peleatu jenitzen. Diskusioek? Euskaraengatik? Euskalkiaengatik? Claro. Abi, Eta horrek pena pixkatetzi zuen ematen? Ematezian. Bai. Ematezian. Horregatik etzun, kesi, bere alabak. Gio izan dike oportunidadiak, kasteko, zatikan. Dantzan ikesizun da gauza asko. Ez da izu zer maitasuna duen Euskal Herriai. Hango gauza guzik. Oain, zuek, hango jendia da, euskerakin arrazoi du. Indarrik gaundina, hoi dauka Euskal Herriek. Nahi iruditzat ez dakit, be idioma. Eta zenbat urte hemen, oain? Hemen, makizkit, 76. Eta, orduan, urte askoz gehiago pasat jozu hemen, han beino? Bai, Orduan zu nungoaz da? Larraulkoa. Ez Montevideokoa? Ez. Beti izatet, egila da. Ni Larraukoa naiz. Mira ze pila da honoz kartak. Kartakin ibiltzen za? Bai. Ni lotxa pixkeat ematen dit hau esatea, baina egi esan berba izut, ni arbitzuara naiz, arbizun mundu guzia musia ibiltzen da, eta nik ez dakit musia. Ez dakit, bueno. Igual zuk akusi berko ozu nahi, musia jolasten. Hasi behar duzu. Eta ze? Mus, o ze karta dauzkazu. 5 eta 7 dira? Ez, ez da, orduen mus. Ai! Etxe los buenos están ahí. Al revés. De aquí. Utzi ikusten. Ikusizuk, hartu zuiek. Hau trampa da, Alejandra? Ez? No ez. Hemen daude. Dale. Ze, mus? Ez. Zein?
Ez Alejandra, eta gestuek eta eten dira, ez? Bikoteka, horpegiko gestuek eta. 31. Rapidoen duzu, Hoi da 31? Eske, inbier duzu. Bierko, zu rapidoen? Bestiek ez duzu. A ver, nola eten duzu? Bi aldeta, berriz? Bi aldeta. Tak. Hola behi. Guaia, arbizura bueltatu eta zerbait bintze bagila, musia eta koneiz igual, azte honetan. Eta gestuek egiten hasiko naiz, eta igual barreen goiate, baina, bueno. Euskal Herriarekiko inongo lotura zuzenik ez duen Montevideotarra da Andrea Bella. Hala ere, geure herriaz maitemindu zela aitortu digu. Montevideo hiriaren sorreran euskaldunok zer ikusia izan genuela ere jakinarazi digu. Hau da, erakutsi behar zen idan lekua. Bai, hau da. Hau da, Zabalen parantza. Zabala izen euskalduna duen plaza honetan? Bai. Noren omenez esan duzu? Bruno Mauricio de Zabala. Eta zer egin zuen berak? Sortu zuen, fundatu zuen hiria. Montevideo fundatu zuen? Bai. Euskalduna zen? Bai, Durangarra. Eta hori noiz izan zen, guai dela? 1700 eta 24. urtean. 1700 Hiri gaztea da? Bai, oso Montevideo. gaztea. Bai. Jatorri euskalduna dauka hiri honek? Zuk ere jatorri euskalduna duzu? Arbasoa eta... Ez, nik ez. Ez? Ez, nik ez du. Asturiarra zen nire aitona, baina gero Galiziarrak berra aitona. Eta orain bai, orduan zergatik dituzu euskara? Euskal Etxe batera hurbildu nintzen, duela 20 urte baino gehiago, eta hasi nintzen euskal dantzak egiten. Eta gero aukera izan genuen euskara ikasteko eta gero irakasteko Euskal Etxetan, hemengo Euskal Etxetan. Eta orduan horrela hasi nintzen euskara ikasten, lehen nire aizparekin, eta gero abeko programa batean. Zure aizparekin? Bai. Zure aizpak euskaraz adaki? Bai. Kuriosoa da, Kuriosoa da zure historia. Hemen ezagutu ditugun euskaloski guztiek, halako abizen euskaldunak dituzte, eta hortik jo dute, hortik heldu dira euskarara, baina zure kasua, ezberdina da. Bai, oso kuriosoa. Eta Mintzaneteko programari esker ere badaukat beste bi lagun. Zer da Mintzanet? Nola funtzionatzen du horrek? Mintzanet programa bat da euskara praktikatzeko, mintza praktika egiteko. Orduan badaude bi pertsona, bide laguna, laguntzen duena, eta bidelaria, laguntza jaso behar du pertsonak. Eta orduan elkartzen zara Skypeen bidez, astean behin edo bi astetan behin, eta hitz egiten duzu. Orduan zara bide lagun? Bi gauza. Biak egiten duzu? Bai, bide lagun bat daukat, musikakoa dena, Anizeto izenekoa, eta gero bidelari bat, Josu, duzelakoa dena. Josu hori ez da izango Euskal Etxeko... Zuzendaria. Bai, nik ezagutu, bai. Berarekin izan nintzen? Bai. Orduan zu zara bere bide laguna? Bai. Berak zu gandik ikasten du euskara? Bueno, ni gandik ez, nik laguntzen dut, baina... Mintzatzen eta zurekin praktikatzen du. Bai, hori da. Oso ondo moldatzen gara eta harreman politak sortzen dira horregatik. Tipo jatorra, ezagutu denuen, bai, noski. Izan zarazu noiz bait Euskal Herrian? Bai, bi aldiz. Bi aldiz ez, 5 aldiz, barkatu. 5? 5 aldiz. Eta alabarekin joan nintzen, eta berak ez du euskaraz hitz egiten, baina nik beti euskaraz hitz egiten dut, eta abeste nituen euskaraz, eta, ulertzen du. Berari euskaraz egiten diozu noizean behin? Bai, berari, txakurrari, Ioba Nagusienari. Txakurra ere euskalduna da? Bai. Ze polika izu. Carlos Carleta. Gardel, hau argentinarra, ez? Ez, uruguaitarra da. Uruguaitarra? Bai, tangoko Ni Argentinan egon naiz, euskaloskirekin ere, esan didate argentinarra dela. Ez da argentinarra. Uruguaitarra da? Bai, Tacuarembó jaio zen, bai, hemengo departamentu batean, bai. Eta matea, nungoa da? Hemengoa. Uruguaikoa ere, argentinarrek esan didate argentinarra dela? Ez dakit, zuk ikusiko duzu. Tangoa nungoa da? Tangoa Rio de la Platakoa da. Hori behintzat biena, Bai. Mire para mi derecha. Ez dut, iritsi gara? Bai, hau da lekua. Ikusten du nahiko kuriosoa, ez? Zer dugu hau? Iturri bat kandaduz beteta ikusten duzunez. Oraino. Eta esaten duena hor, da kandadu bat jartzen baduzu, hor inizialekin, letrekin, berriro bueltatuko zara leku honetara, eta betirako elkar maitatuko zaretela. Horregatik, eta pentsatu Euskal Herria eta Uruguain artean maitasuna dagoela, eta kandadu bat jarratzakegu.
duzu uste. Aizu, noski, zergatik ez? Bai, listo. Listo? Bai. Bueno, jartzea baino zaigu gelditzen. Bai, jarriko dugu. Bai, ondo. Nun, ze pilo badago hemen, Boa, zakit aukeratu behar dugu lekua. Hemen bertan. Bai? Ondo. Listo? Bai. Euskal Herria Uruguai. Iraundezan. Harreman honek urtetan. Ze ondo. Bai. Ba, giltza, zer egingo Giltza bota egin beharko dugu, ez? Bai, bota nahi duzu. Bai? Ba. Uretara, ez? Bai, hori da. Ba. Eskola orduak bukatuta, kandelarekin geratu naiz oso gustokoa duen Rodo Atrakzio Parkera joateko. Liburuak eta arkatzak diren lanabesak motxilan sartu eta goazen haurtzaroa gogoratzera. Bueno, Kandela, bukatuta, ezta? Eskolak orduak. Bai. Pozik? Bai. Bai? Eta zeta, nora zoaz orain? Orain parke Rodora goaz. Hor parean dago. Nora? Ze parke? Rodora. Askotan joaten zara? Bai. Asko gustatzen zaizu? Beti gustatzen zaizu, oso politxa di atrakzioak eta. Bai? Eta ez dizu beldurrik ematen zuri? Ez. Pixkatxo bat igual bai, ez? No me atrevo a mentirte. Nora goaz? Zein da, lehenengo? Hau da gusanolokoa. Zer da, zer? Gusanolokoa eta da tipo gusano bat eta. Baina, eroa dago, ze atzera ere badoa, ez? Bai, lehenengo ematen ditu 5 edo 6 buelta ez dakizen bat. Lehen da bizi aurrera joaten da. Bai, eta gero hola gelditzen da geldik, eta gero atzera joten da, berdina baina atzera. Ai, nire hankak. Hola, atzera gazten da? Bai. Ai, ama. Hain nintzen gogoratzen, eta orain bai. Orain aurrera, ja. Ai, ama. Zuk ez duzu jerik egiten? Oiukatu? Ez? Oiukatu zu. Heldu hau. Ai, guzti egin ditu? Bai. Ai, ama. Hori berria da! Eta hori? Hori berria da? Bai. Guztiko baitu berriz, ez? Ai. Bukatu da? Bai. Oiek dira helikopteroak. Helikopteroak, bai, ikusten ditut, baina gora eta bere ibiltzen dira, ez? Baina zergatik ikotzen dira batzuk eta beste batzuk ez? Zeba, zuk aldituzu manejatu. Beldurra, balin badakazu, aldiazu bajatu eta hilo. Bale, beldurra baduzu izan dezakezu berago. Bai, eta edo igo nahi duzunean, jaitsi eta ez dakit nio sartuko nahi zen, horra, Baina beldurra balin badakazu, jaitze zea. Bai, ziur zaude, bai, baina zurekin igotzen manaiz, zuk nahi izango duzu igo, eta nik jaitsi. Igo nahi duzu? Erdian izango dugu? Bai. Oso urduri nago. Lagundu behar diazu, Ni negarrez hasten banaiz, lagunduko diazu? Bai. Egingo diazu pello, lasai, bai? Hau da palanka famatu hori? Bai. Bai? Zuk manejatuko duzu edo nik? Baina ez digo oraino, Nola egin behar diazu beldurru duenean? Lasai, bai? Ira zer dagoen atzean. Eduzulako bat? Bai. Bai, gustatzen zaizu? Horrek azukre asko du, Aita tamak zer esango dute. Hola. Hola. ¿Nos puedes dar un par de estos? Sí. Aizu, Kandela, eta zuk. Hemen, Montevideoan euskaraz baduzu aukerarik egiteko? Bai, eitxe egiten dut, normalian deitzen dut nire laguneri Skypez, eta hori egiten dut. Ze laguni? Nire mendaroko laguneri. Aizu, une honetan bertan, ziur nago, zure mendaroko lagunak zu ikusten ari direla telebistan. Nahi baduzu, bidaliko diegu mezutxo bat hemendik. Bai? Bidaliko diegu? Bai. Haupa mendaroko ikastola maite zaituzten, muso handi bat. Agur! Nik Euskal Herrian lagun asko ditut. Asko. Eta horietako batek mezutxo bat bidali ditzuretzat. Ea gustatzen zaizun eta ea ezagutzen duzu. Haupa, Kandela, ni naiz Eli, Ainhoa, badakizuna ez da. Esan dute zerela, Uruguaiar oso neska jatorra. Eta euskara mantentzen duzula Uruguaien, eta hori da, benetan txapelak jentzekoa eta batez ere telesai bat ikuste euskeraz, eta horregatik, nahi dizugu bidali ekiporen partez eta behin nire partez musu handi bat ikaragarria, eta
batez ere euskara zure bizitzan, eta musipio bat denon partez. Ai, polita. Ilusia egin dizu? Bai, gustatu zaizu? Bai. No soy tu mina, ni tu nena, ni tu amor. Ez du gandela ze polita iluntzau zurekin ikuste hemen. Bai. Ze gozada. Baina badakizu zer falta da hemen, Ze? gitarra bat. Gitarra bat? Bai. Hori erraz konpontzen dut nik. Zita, Ta? Ze joko dugu? Begitara begira. Gitarra begira? Bai. Ezin da izan beste bat? Ez. Egizu zenbat aliz jo dudan jabakan abesti hori? Zenbat. Ez dakit, baina milak aliz jo dut ja abesti hori. Gustatzen zaizu? Bai. Bai, asko gustatzen zaizu? Bai, asko. Zaitez balkutik momentutxo batez Tartilekuan elakunen artean Esaiguzu hizkuntza ez dela geurea Herri faltsu bat izan dugula maite Geure arteko besarkadatan malkoak Lekuz kanpo sentitzen dituzun horrek Begitara begira Begitara begira Lekuz kanpo gaudela esaiguzu Hortxe, bostekoa! Hau patzu! Matea gordetzeko zorroa egiten ibili ginen aurrekoan Lalarekin. Baina zertarako balio du zorro batek utxikoa dago. Hau betetzeko asmotan Tristan Narbaja merkatuan hitzartu naiz Gabo eta Lalarekin. Kaixo, bikote! Zer moduz? Zer moduz? Ongi? Kaixo. Ai. Ongi dena? Ondo xela. dituzuelo? Primera, kasu? Ondo, gogotxo indartxo nago berriz. Plazer, huelkatxo bat. Zaria, Bai, hau kotilatzera pixka bat. Aber, nondin norakoak? atzoko matera egin duguna, ekarri duzu. Hau da? Ez du zer ikusi handirik atzokoarekin, Bauzu materik, edo, ez? Ez daukat. Hori berarin izen pentsatzen, esan dut erosi beharko dut, hau orain zerbait... Hemen bertan erosi dezaket, seguro, ez? Bai, merkatuan. guk lagunduko zaitugu. Prest, gainera ni bestela edozein gauza erosiko dut eta... Hemen baditugu batzuk. Aukeratu behar, asko dago... Mate asko. Eso valen 350 pesos. Ah. Es un forrado en suela de cuero y emboquillado en acero inoxidable. En mate de calabaza tradicional. Sí, habrá que comprar también una de estas, ¿no? ¿Cómo se llama? Bombilla. Bai. Una bomba para tomar. Vale. Esta te vale con el mate 200 pesos. Ah, vale. ¿Todos? Bai. Ze kolore gustatzen zaituz hori? Marroia. Bai, marroia gehiago? Bai. Hau. Igual hartu dut. Hau polita, ez? Hau ere. Bai? Hau ondo ikusten dut. Bai? Hau hartuko? Bai. Hartuko hau? Vale, hau eta hau. Zartzen du hemen, Uruguay? Sí, Uruguay. Pues sí, nos vamos a llevar. Dale, muy bien. ¿Sí? Doy una bolsita. No me hace falta bolsa, ¿eh? Tengo una preciosa, ya. Gracias. Orain ja bai. Dugu ben barruan termoa. Hau horrela gordetzen da, ez? Matea eta guzti. Bikain. Zue, gozada bat. Gozada bat, zuek ezagutzea, kafe kostura ezagutzea, poli ezagutzea ere, eta ondartzan bueltatxo bat eman alizatea. Besterik gabe, eskerrik asko. Ez, zuri. Eta izanen gara, Euskal Herrian, ez? Bai. Han elkartuko gara. Vale? Bueno, Eskerrik asko. ongi segi, bale? Eta ondo ibili. Mila esker. Agur, peio. Animali bat izatekotan, arranoa izango nintzateke. Gailurrak goitik ikusteko. Baina zer nahi duzu, hegazkinak ezin ditut ikusi ere egin. Hala ere, Martinen gonbidapenari milaka buelta eman ostean, ezin izan dioti egiten utzi. Peio. Martin. Bueno, azkenean animatu zara? Bueno, animatu, ez dakit zer esan. Printzipioz etorri nahiz zu ikustera. Gero ja, erakutsi behar diazu gazkinaren da bizi, erakutsiko diazu eta... Bueno, bai. Bai? Hala, guazen. Aixo, ¿qué tal? ¿Qué tal? Un placer, Joaquín. Me puedo fiar, ¿no? Entonces. Mucho. ¿Seguro? Muy seguro. Sí. A ver, enséñame esto. ¿Esto qué es, el motor? Claro, acá se puede ver el motor. Como está todo bien, así que no va a haber problema.
Eso está salido, ¿no? ¿Tú? ¿Eso qué es? No, está todo correcto. ¿Sí? Sí. ¿Seguro? Vamos, sí. Joder, estoy venga a mirar ahí, me da la sensación de que está vacío, tú. Faltan cosas. Hay poca cosa ahí, no falta nada, ¿no? No. Sí, porque hay un hueco ahí. Muy seguro. Ya te lo dije, y una vez nunca debieron soltarme cuerda, pero ya es tarde para aprender. No encuentro un sitio para dar la vuelta. Yo solo quiero volar y volar y volar y volar sin alar. No tengo miedo a quemar, a quemar, a quemar, a quemar la mañana. Yo solo quiero volar y volar y volar y volar sin alar. No tengo miedo a quemar, a quemar, a quemar, a quemar la mañana. Como que tenés que irte si recién te vi llegar. Solo me das en un rato lo que tenés para dar. Montevideoa agurtzen hasi behar du. Despedida perfektua mai baten bueltan litzatekeela pentsatzen ari bazarete, bingo, asmatu duzue. Munduan barna gabiltza, baina ez gara hainbeste aldatu. Ez du, egia merroa dizut, ez dakit nun pasa nuen beldur gehiago, zurekin hegazkinean edo parkean kandelarekin. Zuztu duzu, hegazkinean edo parkean, non beldur gehiago? Ez dakizu, baina bietan asko, ziurtatzen dizun nik zuri. Aizu peio, oparitxo bat zuretzat. Hau da, ikasleko taldeen partez. Ikasle taldea, kamiseta bat da? Kamiseta bat da? Diseinua nik egindakoa. Zuk egindako diseinua. Utz ikusten hau. Peio, oso ondo. Artxe? Sí, guapo, Bai, jarriko du gero, bai. Aizu, zergatik ez dugu egiten, badakitzuk gitarra jotzen duzula, beste musikari bat ere badugu. Zu, Bueno, eta denok, eta hemen beste bat, noski, nola, Bai. Zergatik ez dugu, elkarrekin zerbait egingo dugu, Bai. zuek esaten dutena bestia, saiatuko gara egiten. Agian, loretxo bat, loretxo bat. Loretxoa gustan zaizu zuri? Bai. Denok dakigu hori? Bai. Osasuna. A ver, Candela. Mendian, lagartian, aurkitzen da loretxo bat. Aurrian, umetxo bat, loretxoari begira. Lorea esan nahi dio, umetxoa azkana zazu. Jaio naiz libre izateko, da ez loturik egoteko. Umetxoak ikusi di, lorea ezin bizi. Arantxak kendu nahi dizkio, bizi berri bat eman. Orduan izango baitu, indarra eta kemena. Orduan emango baitu, ugari bere fruituan. Oso ondo! Espazio, Bagoaz, Montevideo. Hemen utzi dugu txori egalaria. Eta beste txori bat. Egan egin ezarren, egan eginarazi gaituena. Inoiz izan ginen aurraren altzora. Bagoaz, baina noizbait esiaren beste aldekoak geu izan ginela ahaztu gabe. Geu izan ginela besteen etxeetan atejoka aritu ginenak. Egin dezagun dantza munduko jende eskuzabal horren guztiaren alde. Bilaka dezagun mundu arrano hau ororen aterpe. Mil esker Uruguai, mil esker betiko. No me aleja de tu lado, cielo de un solo color, que me sigue enamorando.